Primeran C bat. 91 10. Lodifobia. Arratsaldeon. Nik lodifobia izenburua duen testua irakurri dut. Testua honintza enbeitak idatzi du, eta lehen hitzen bidez argi adierazten digu, gai arantzatsua, eztabaidatsua dakarrela izpidera, ezta? Izan ere, hauek dira testuaren lehen hitzak. Inoiz ez da honetaz hitz egiteko garaiona. Alegia, honintzak lehen hitzetan aurreratu egiten digu, zenbait pertsona deseroso sentiarazten duen gaiaz arituko dela, ezta? Eta honintza lerro hauetan beretik ari da, aitortzen du, txikitatik dela gainontzekoak baino handiagoa, eta hori dela eta, medikuek beti aholkatu izan diote, argaltzea. Baina, azpimarratu nahi du, ez duela soilik familia medikoak egin, ze kontatzen du, inoiz ginekologoak ere esan izan diola argaltzeko. Eta, honintzak bereziki nabarmendu nahi du, osasun langilek jarrera horri beti eutsi izan diotela, ezta? Naiz eta bizitzan zehar oso gutxitan gaixotu den, beti esan izan diotela, baietz, dena ondo daukala, ondo dagoela, baina argaltzea komen izaiola. Horrez gain, honintzak aipatzen du garai batean asko argaldu ostean, hilekoa desagertu egin zitzaiola. Eta horregatik joan zera medikoaren gana, baina paradoxikoki orduan ark, etzion la adierazi behar baino gehiago argaldu zela. Eta hitz gutxitan esan da, ezta? Honintzak idatzi honen bidez salatu nahi du osasungintzan lodifobia dagoela. Ez zaiolako bidezkoa iruditzen, gorputz lodi bat osasuntsu badago, argaldu egin behar duela behin eta berriro esatea. Eta aldiz, argaldutako gorputz bat benetan gaixo dagoenean, medikoak ez egitea inolako aipamenik, gehiegi argaldu izanari, ez? Nik hasteko eta bat esan nahi nuke, batetik guztiz zilegi eta ulertzekoa dela, honintza minduta egotea. Eta bestetik, ederra iruditzen zaidala, kazetaria denez, edabideak erabiltzea, kontu hauek zabaltzeko, nolabaiteko bozgora gailu gisa, ez? Baina, bestalde esan beharra daukat, osasun langileen jokabidea ere, nolabait ulertzen dudala. Izan ere, gehiagizko pixua bere horretan, arrisku faktorea deneinean, ez dakit, ez ote dauden behartuta edo, ez? Pazienteari jakinaraztea, komen izaiola argaltzea. Nik suposatzen dut osasungintzan ezarrita daudela, halako protokoloak edo, ezta? Beraz, esan bezala, ulernezake, osasun arloko profesionalek horrela jokatzea, baina aldi berean, errezeloa daukat, honintzak arrazoi duela. Osasungintzan ere, lodifobia dago. Hori horrela da. Lodifobia gizarte mailako arazoa da. Eta, noski, gizarte mailakoa den neurrian, osasun zentroak seguraski ez daude. Horretatik salbu. Kontua da, medioetan etengabe saltzen digutela gorputz irudi jakin bat. Ezta? Gorpuzkera sendotik oso urrun dagoena, eta gorputz argaletik gertuegi dagoena. Telebistan, aldizkarietan, horma irudietan, geltokietako iragarkietan, alegia, leku guztietan erakusten dizkigute antzeko gorputzak. Eta, noski, beti ere edertasunaren izenean, noski. Eta badakigu zer dakarren horrek, ezta? Horrela denon burutan instalatu da gorputz normatiboa. Denokon hartzen dugun eta are gehiago desio dugun gorputza, ezta? Badirudi estandar horretatik urruntzen dena, hori baztergarria dela, arbuiagarria dela. Eta nik uste askotan ez gara konstiente, oharkabean pasatzen da, baina argi daukat guk geuk ere denok arau horien arabera jokatzen degula, ez? Inguruko norbait loditu egin denean, nork esaten dio ezer? Are gehiago, kilo batzuk hartu ditugunean, inguruko norbaitek esaten badigu, mejoratu egintzera, ez aldugu gaizki hartzen, ez? Aldiz, laguna argaldutakoan, berehala esaten diogu, ze guapa zauden, edo ze guapo zauden, argaldu egintzara. Eta ez da kasualitatea, argaldu denari politiago dagoela esatea. Eta loditu denari, ez zerrez esatea. Inork ikusten aldu ederrago loditu den hori.
eta inori iruitze altzaio itxusiago dagoela zertxobait argaldu den beste hori. Barru-barruan daukagu sartuta, nik uste gorputz lodia ez dela polita, eta hori aldatu beharra dago, garbi dago. Eta beno, eskerrak asko diren horren alde lanean ari direnak, eta eskerrak horietako batzuek onintza kasu bozgorailuak dituzten horrelako gaiak lehen lerrora ekartzeko.